Aurrekontu batzuk aprobatu nahi izatea eta debaterako guk bere garaian egiten duen bezala hilabete bat, bi hilabete ez ematea, ezta? Eta bueno, hori izan da azken finean, nolabait ona etorri gaituena, ezta? Guk alderdi bozkatuena izan ginen, ezagutzen duzue hori, 1.200 herritarren bozka jaso gero, derutzen zaigu 1.200 herritarren errespetu hori bintzat sort zaiela, ezta? Eta alderdi bozkatuenari bintzat errespetu pixkat, aunque formetan eman beharko litzaiokela. Entzun izan ditugu, hainbat eta hainbatetan alkatetzak kentzearen arrazoia formatan zegoela, alegia forma berriak ekarri nahi zirela, udaletxe estilo demokratikoa eta eta ikusten nahi gana da formak atzera pausoa egiten nahi dira. Guk ulertze ez deguna da nola izan diken gehiengo absolutua daukan partidu batek, kasu honetan Bildu koalizio batekin, horrelako formak erabiltzea, ezta? Ez duguna ulertzen da, eta ejemploa daukagu herri inguruko herrian. Aiako udaletxeak Eusko Alderdi Jeltzaleak dauka gehiengoa. Eusko Alderdi Jeltzaleak urrian edo iraila amaieran plenoak presupuestak aurkezten ditu, hilabete eta gehiago ematen du margena, eta azaro amaieran plenoak presupuestak onartzen dira. Hemen pasatzen zaiguna da, martxo ez otsaila erdira arte, ez daukagu inongo beririkan, otsaila 7 iristen zaigu karpeta batean presupuesto bat sartzen da, eta 13 egunetan diktaminatu behar da, eta guztetan dugu, emaiguzue hilabete bat, hilabete guk bi ematen genituen, emaiguzue forma mantentu itzen zuen behintzat, eta ez digute bate kasorik egin. Eta orduan, azkenean, lehendabiziko izan beritz, pazientzia eukiko genuke, baina hau da komisioro gertatzen dan gauza bat. Azkeneko komisioan ere, nik 3 egun aurrerago eskatu nun, 3 egun lehenago eskatu nun, mesedez diktaminatu behartzen aurrekontua bidaltzea, eta jaso genuen, berez genuen jaso, e-mail bat 4 ordu lehenuo presupuestoekin. Eta ni naiz batzorrera juten dana, deialdian nire e-mailera bidaltzen diate eta presupuestoa alderdiaren e-mailera. Orduan ez duzu, forma horiek mantendu behar daude. Behin esan dugu, bitan esan dugu, hirutan bai, noiz arte, bai esan dugu, honaino iristen gera. Eta guk garbi genekoan esan, gaur ez genuela ingo Bildurekin bandera espainolaren paripea. Osea, gurekin ez da zertarako kontatzen. Herri honen gehiengoak edo herri honen boska gehienazun alderdiakin ez da ezertaz kontatzen. Eta horan, bandera espainola jarri behar denean bai? Ez, gu horrez geha Bilduren lagun izango, ez da gutxiago ere. Erantzule, beraiek izango dira, eta azken finean, beraiek izango dira responsableak bandera espainola jartzearena. Bakarrik diogu, zenbat eta zenbat bider entzun dugun PNV espainolitza. Eta orain zer gertatzen da, orain lehen guri espainol deitzi zigunak berak izan dagoa tragatu behar eta bandera espainola jarri behar. Orduan guk koherentziaz eta bintzat herritarrei helaraziz irutzen zaigu pazientzia bukatu zaigula eta ez gara erantzule izango udaletxe honek daraman deribakin. Ze gauza bat esan behar dugu, guk udaletxea utzi genuenean edo bezan da udaletxetik boteak izan ginenean 12 milioi euroko remanentea diru utzi genuen. Hori ozan, Gipuzkoan herririk ekonomikoki saneatuena. Hau da, dirua per capita gehientzun udaletxea zan Oriokorrea. Eta aurkitzen gara, diru horren erdia soilik handagola, 6 milioi eta zerbait egongo da. Eta onartzen dien aurrekontu hauekin, ikusten dugu urte amaieran beste 500.000 euroko zuloa izango dela. 2012ko aurrekontua bukatu dugu 2 milioi euroko desfaseakin. 2 milioi euro gehiago gastatu dira sarrerak baino. Eta gu horren erantzulez gehi izango gara hobeagoak etxaragoak, baina iruditzen dugu gestioan demostratu izan dugu azken 4 urteotan nolakoa garen. Eta guk ikusten duguna da formetan ez digutela kasurik, eta formetan da hanka sartzen ari dira. Eta horren guk pazientzia daukagu, eta iritsi da momentua esan dugu, honaino iristen gara, eta gu ez gehi izango bintzat, ez aurrekontu hauen erantzule, ez eta ez horion bandera espainola jartzen erantzule. Eta hori izan da, gaur ikusi duzuen moduan, guk plenotik altzatzearen arrazoia. Ez dakit, hemendikan idatzia daukak bihaltzeko zuen nire badezute edukitzeko, eta hemendik aurreztegi galderikan edo egin behar badezute, inlasai, eta banatuko dugu kopia bat, eta bai.